sindikal eta sozialok irailaren 25ean Gernikan bakebidean aterabide demokratikoaren akordioa izenpetu genuenak gara. Hartarako gure artean Euskal Herrira bakea ekarriko duen elkarrizketa eta negoziazio prozesu baterako oinarrizko baldintza demokratikoak adostu genituen. Adierazpen hori baina ez dira hitz hutsak. Eduki sakonez beteriko testua eman genion euskal jendarteari. Bertan, etari zein Espainiako gobernuari indarkeriari gabeko eta normalizazio politikoa progresiboki garatuko den egoera sortzeko erabakiak eta ekimenak arditzatela eskatu genien. Gaurkoan, orduko eskakizunetan berresten gara. Euskal Herrian sortzen ari den aukera berri honetan, Gernikan bildutako eragileok akordioaren postulatu guztiak geure egiteagatik ezin gaitezke gazte independentisten aurkako polizioa operazioaren aurrean isilik gelditu. Gazte independentistek ere Gernikan akordio hau izenpetu zuten. Eszenatoki politiko berri batekiko konpromiso argia bere eginez. Espainiako gobernuak aldiz, berriro ere arrazoi ideologikoengatik euskal gazte ugariren aurkako jazarpena muturreraino eraman du beraien jarduera politiko ezagunarengatik 14 gazte atxilotuz eta beste batzuko oraindik atxilotzea arriskuan ezarrita. Polizia operazio hau indar subiranista guztiak indarkeria adierazpide guztiei espresuki uko eginda, indarkeriari gabeko eszenatoki politiko berri baten alde lanean ari direnean iristen da. Horregatik, eszenatoki politiko berri horren bidean, indar suberanisten jarduera politikoa eragozteko polizia operazioak are salagarriagoak iruditzen zaizkigu. Gazte horien egoeraz gure kezka azaldu nahi dugu. Inkomunikazio egoerak polizia etxeetan tortura arriskua ahalbidetzen baitu. Hala ere, erakunde bakoitzak bere kabuz egindako salaketa gaindituz aurrera begiratzeko unea dela uste dugu. Gernikan akordioa izenpetu genuen erakunde politiko, sindikal eta sozialok etorkizunera begiratu nahi dugu. Elkarrizketaren bitartez, bakea eta konponbide demokratikoak ekarriko dituen agertokia eraiki nahi dugu. Horretarako indarkeriari gabeko egoera behar dugu. Polizia operazioari gabeko egoera nahi dugu. Euskal gaztei eta jende orori beraien ideologia edozein dela ere jarduera politiko guztiak baldintza berdinetan ahalbidetuko dien egoera nahi eta behar dugu. Horregatik, aterabide demokratikoak behar ditugulako Espainiako gobernuari aski dela esatekoa unea iritsi zaigu. Bake bidean jazarpen ideologikoa amaitu beharra dago.